Iker Barandiaran, 15 urte aurten kultur ostegunak antolatzen dituzuela, astebarruko hutsunea betetzeko, astebarruko kultura eskaintza osatzeko helburuarekin ekin zenioten, lortu duzue helburua? Bueno, ni beti izaten dugu gaztetxien funtzionamendua eta kultura funtzionamendua izaten dela nahiko gora beratxoa. Guazi ginean, apostu batekin, jakina, arrasaten kultura eskaintza gehiago eskaintzia, orduan oso gutxi eguen, eta hasi ginen publiko eskasakin, oso jente gutxikin, 15 urte die. Gero ja, joan zen igotzen, lortu genitxun kopuru batzuk sinesgaitzak, gure ustez, eta gero etorri zen pandemia. Eta berriz oitxurak aldatu ziren. Orduan, bueno, lortzen dau tamainan referente da, kultur ostegunak referente die, Euskal Herrixen, egisa da, kultura ez dela izen inoiz oso jente gaztiaren eskaintza, ezta? Eta ino alegin batzuk, gaztiak erakartzeko, baina nahiko zaila da. Baina, bueno, jarraitzen dugu gero funtzionamenduakin. Gero egisa da, dauzela gaur egun, musika talde asko, joten da benak 20 minutu bakarrik. Asko, Eta horrek dauzo itxuta joten igual 4 bat talde batera, ez bakarri bat, gure proposamena da normalin bat eta ordu bete inguru, ezta? Eta eskaintzak jasotzen dituzuela esan duzu? Eskaintzak ugari. Ez dakit zenbat kontzertu itxe ditugun temporada bakoitzeko, izango dien 30 piku ero hor ibiltzen da, 30 piku inguru, eta jaso, ez dakit ez dugu zenbat eskaintza jasotzen duen, baina da hori bider ez dakit zenbat. Eta publikoa nahiko finkoa da? Bada nahiko finkoa. Ez dakit esaten kopuru bat, baina badaukagu kopuru bat, astero etortzen dana, berdin da zer dauen, eta gero ja gu badakigo, segun zer dauen igual Elorrixotik etorriko die, Eibarretik etorriko die, badau, jente fijoa, Oñatitik gero eta jente gehiago etortzen hasi da. Bataz beste, gutxi gora bera Iker, zenbat lagun elkartzen zarete kontzertuko? Bueno, oindala gutxi egin jo aurreko temporadako bataz bestekoa eta 110 izen da. Bataz bestekoa. Eta sarreraren prezioa beti berdina da? Lehen izen esan luzaroen 5 euro, baina pandemia garaien lortu ginen esan guro, gu gara gaztetxean erabiltzele batzuk, eta gure sarreran prezioak eta asanbladan adosten di, gaztetxeko asanbladan. Orduan proposamena egin ginen 7 igotzeko, eta momentu 7 zen daukau. Nire ustez kultura doain eskaintzia, epe ertainera luzera txarrau da, jentiak ez da baloratzen. Eta kultura izetia, erdazaten da moduen, asekible dan ondako, nik uste dut mesedegarria dela, jentiako itxu deixen kulturak badaukola bere kostia eta bere lan atzien, eta artistak balorauta izateko. Iker Barandiaran, eskerrik asko. Eskerrik asko zu bai. Josu Zubia, kaixo. Kaixo. Paiazo, mago, antzezle, ekoizle, ezinbestean, dibertsifikazioa? Ala biharrez, bai, esango neke, tamales eta eskerrak horri hainbat gauza inal izan dutela. Akaso, batzutan, zera batzutan sakonketako denpora gehiago eskartuko neke, baina, bai, kulturatik biziteko eta, horre dakarren danaz bizi ahal izateko gauza asko behar dira bai. Eta sortze prozesua, plazak betetzea, zer kostatzen da gehien? Kostatzen dana da, geure esku ez dagoen hori. Hau da, sortzia, guretzat samurrena da, ideiak eukitia, hori dana guretako samurra da. Gero gure esku ez dagoen hori, dala plazak lortzia ikuskizunak ina ahal izateko lekutara joatia, hori benetan zaila da. Eta kasu, Potxetalotxen kasuan 10 urte daroiagu, eta izan da lan nekezena askoatik, eta bai, nekezena. 10 bat urte bai horretan. Eta esker txarrekoena, baita ere. Zergaitik diozu hori? Sartzen dozun orduko purua ez talako gero emaitzetan islatzen. Urriñetik ez. Eta igartzen duzue aldaketarik publikoaren aldetik, kultura kontsumitzerako orduan? Hori, alde batetik, bitu aldaketa bat, bai. Ekitaldia undixetara, gero eta jende gehiago faten da, eta ekitaldi txikitara gero eta gutxiu. Eta ez dakit, igual hor, hausnarketa bat inbiarra dau, zela helburu batzuk markau, eta horri inguruan, eta horri inguruko erabakisak hartu eta egin. Ez programazioa bakarrik, baizik eta transmisioana, ikerketana, sormenana, ekosistema oso bat dau. Eta bada zuentzako urteko sasoiren bat bestea baino hobea oparoa denik?
Ez, akaso, izan lizke gabonak, baina hori danetan moura, eta hemen ez dakit gonbidatu programatzaileak, urtia oso luzia dela. Eta ez daku zertan karnabaletan, gabonetan, jaiin, badauz beste bizitza ospatu behar da bere hortan, ez da? Ez da usetan, sasoi konkretu baten alako festa bat motetu, askotan gu paiasuak izaten garen ez, eta dantza eta egiten dugunez, ze festa dau, venga, hemen paiasuak. Dapen ere bazabiltza. Iruditzen zaizu, antzerkigintza beste arte adierazpen batzuk adina hartzen dela kontuan? Askotan bai, eta ez, hau da, erantzun zaila da. Alde batetik, antzerkiak bere hortan dako, bere ezaugarriak bere kontra. Hau da, leku konkretu batera joan behar zara, ordu konkretu baten, isilik egon behar zara, adi, eta utzi behar duzu zure buruak gurutza desan hori. Hori, musikan adibidez askoz lehenau aieien zara horra, hau da, egon zeke beste kontu batera, kontzertu batera joatia asko samurraua da, beste ezaugarri batzu dako horrek. Baina, egisa da, bai udaletxetatik, bai elkartetatik esfortzu handi egiten dela, antzerkixari behari garrantzia muteko, eta askotan horregatik egin behar delako, naiz eta inguruniak asko ez lagundu, antzerkixa hor dau. Preparau bariko eremu baten, preparau bariko herri batentzat. Orduan hor badau, buelta muteko motibo bat. Bai oso zuria, eskerrik asko. Zeueri. Marina Gaiastegi eta Inigo Garitano, kaixo. Seigarren urtea duzue hau, Zinema On, zineklubarekin. Pentsatzen zenutena modukoa dabil izaten egindako ibilbidea? Nik uste baiet, azkenean ez dakit, gure helburua zen Bergaran zine eskaintza, kasontan zine eskaintza berri bat berraskuratzea, lehen egon zana eta urte askoan ja desagertutakoa, eta hori lortu da, azkenengo 6 urteetan, Bergaran aukera dago astegunean pelikula on bat ikusteko aukera. Sala on baten, sala ilun baten, eta hori ez da gutxi. Zinekluba, alternatiboa, erreibindikatzaile izaten da beti, ala ez ezinbestean. Zer bilatzen duzu apur bat ekartzen dituzuen filmen, dokumentalen bitartez? Nik uste dut, azkenean, gure errebindikazio nagusia beti izan dela jatorrizko hizkuntza gure ardatza zan, ez? Gure minimo bat zan, derrigorri izatea holan. Eta hori lortu dugu, errebindikatiboa, guk nahi dutzau, zine komertzialaz aparte, existitzen den beste zinema horrei, ate bat ireki eta aukera bat eman, ez? Zein da zuen publikoa? Nik uste lortu dela publiko nahiko estable bat lortzea, eta gutxi gora bera badarimen, takit, 40-50 pertsona inguru, astero etortzen dianak. Pelikula bat izan edo beste bat. Eta gero, dago beste talde bat, o beste publiko bat, pelikulian arabera hurbiltzen dana. Pelikulan tematika dalako, tematikan arabera, edo zuzendaritza dalako, edo, pelikulan araberako gora bera bat egoten da. Baina publikoa bestela nahiko egonkorra, nahiko establia da. Eta egisa esan, nik uste dut ikuskizun askotan pasatzen da moduan, gehiengoa emakumea dira, hori egisa da. Emakumea, eta adina be, pertsona helduak dira. Hori da, dagoen, nik uste dut, ez zineklubeko kontua ez da, hori da, nik uste dut, zinema salatan ikustean horren ezaugarritako bada, jende gaztia ez da torrela. Jende oso gaztia ez da tortzen. Egiten duzu, zuen erara alegina, ez da, alden kasuetan, egileak eurak ere zuen eragonbidatuz. Hori gartzen da, tiratzen du horrek? Bai. Horre egon izan die pelikula batzuk, lehenengoa izan zen Eloio. Hori da. Eta Gaztelurrutia etorri zan. Eta gero, Paul Urquijo etorri danian, edo Estivaliz 20.000 especies de abejas bebai. Hori da. Marina Lameiro etorri zanian bebai. Holan egon die kasu konkretu batzuk,
kolia zegoela kanpoan be bai, Eta zein da aurrera begirako asmoa? Gure asmoa jarraitzia da, printzipioz pixkate norabide horretan. Jakin da, ez dela erresa, ez dela gainera hemengo kontu bat. Hori da, hori toki guztietan gizartean dagoen egoera bada. Gaur egun beste modu baten ikusten dira pelikulak eta dare plataformak eta bueno, beste medio batzuk eta beste, eta orduan ondiokan badago publiko bat, holako toki baten bazin ikusi nahi dugun. Eta gu gara batzuk eta hemen etortzen diren beste batzuk. Eskerrik asko bioi. Zuei.